Araz Gomez eta Arkai Saez, Azkaine eta Hiriburuko euskal preso politikoak 1988ko azaroaren 16an atxilotu zituzten Irunen. 22 urte zituztela, atxilotu eta bortizki torturatu zituzten 5 egunez. Arkaitz, Espainiar poliziaren egoitzetan pasatako egunetan, hainbeste jipoitu zuten, ospitalera eraman behar izan zutela. Salaketa ezarri zuten baina alferrik. 18 urteko presondegi zigorra bildu zuten, zentzugabeko epaiketa baten ondorioz. 10 urte bete dituzte eta 8 gehiago dituzte egiteko. Le 30 septembre 1999, Argi Perurena Pascual est arrêtée près de Pau aux côtés de Pachi Segurola et Yon Bien-Sobash. Pendant toutes ces années, elle aussi subit des conditions d'incarcération difficiles. Argi a été condamnée à 18 ans de réclusion criminelle ainsi qu'à une interdiction définitive du territoire français. Nuen Arkaitz Hiriburuko gazte bat arrestatia izan zela, familia ezautzen nuen eta banakien beste biekin, beste bi ere arrestatiak izan zela. Atxiloketa jakin nuenek argitua egon naiz, jendea aniz bezala ikuste, eta zinez gaizki hartu nuen zen, ez duzu pentsatzen zuen lagunetek atxilotua dela eta... Argiren arrastatzea jakin dugu anitzek bezala prentsaren bidez eta ahotik beharrirat, ardura gertatzen den bezala. Eta, egeran, pertsonalki enuen anitz ezagutzen, ni ustaitzen biziniz, Argi Larresorron bizi zen, baina gune hortan abertzaleak alaik ere pixka bat elgar ezagutzen dugu eta kutsatzen gira elgarrekin. Arkaitz 89ko azaroan atxilotua izan zelarik, ni garaian ikasle nintzen oino pauen eta beraz amak deitu ninduen erreteko Arkaitz atxilotua zela. Gure irratiak eta prentsak erantzuen azkaindar bat gelditua izan zela eta azkaindar guzia bezala jakin nuen aratzela gelditua uste dut naiz hungi horretzen justu behinan uste dut berze lagun batzuekin eta batio hungi horretzen naiz ez zuten atxeman. Moi j'avais 18 ans quand Arad s'est fait incarcérer, c'était mon premier contact avec le milieu carcéral. Argi hola hoin urrun preso edo kartzelan eman naizaitia, ezin onartia da. Ezin onartia da ere beste presoentzat. Ohartzen gira euskal preso guziak erritekin hala urrun emaiten dituztela. Eta hor, bai Madrile, bai Paise, denak legearen kontrari dira. Eta hori ezin onartia da. Eta ezin onartia da ere guk hemen gehiago laguntzarik ez biltzea hori salatzeko. Ezin onartia da hola jende bat urrun emaitia, urrun botatzia, eta hoin berze demora kartzelan eta zigortia izaitia. Ez dut onartzen adin hortan, gazte batzuek hola gelditua izatea edo argun bizia galtzea. Presonerek batuzte dretsuak eta hori ez dut konprentzen zertako dretsu horiek ez diren errespetatiak izan dain Espainian edo Frantzian edo beste mundutako presondegietan. Ustaitzen hor bada talde bat gurekin deitzen dena, eta haren bidetik ditut harreman gehienak Argirekin eta beste preso gehienekin ere. Bere familiarekin, baditut haramenak azkaindar familia guzia bezala. Gero Sabrina bere laguna ikusten dut maisago errikotxean bere berriak jakiteko eta galdetzen ditut araz nola den,
Horretzen iz gazte etipi eta gazte zelaik eta futbolean arzen zelaik geroztik ez dut harremanik ukana, ama eta haren arreba, badakit hor direla eta lagunak badituela, hori uste dut hori dela importantena harendako. Ingurian jendek hor egon diten egun eta bier. Gurekin taldearekin ditugun harremanen bidez, presoen aldeko talde horrek, mistanda hautetxe gisa galdeiten dauku ahal dugun laguntza ekartzia. Herriko etxean bagira 3 abertzale eta beste 2 gurekin lanian nahi direnak. Eta ahal dugun guziz, ere maiten ditugu herriko etxerat eta inahala kontseilu mementoan mozioniak edo gertakari larrien berriak eta sustengoa galde egiteko. Desmartxatzu eginak izan dira, badakit familiak, abokatak, nike sustengatu ditut desmartxa horiek eta beste atzure hasi ditut kontsurarekin. Baina mementoan ez da oiartzun onik. Eta pentsatzen dut segitu behar dela, piskat borrokatuz. Presatu naiz bai, araz berriz azkainet etortzea zen eta azkaingo semea da. Eta egun batez libertatea mesi du, dena bezala, eta bere xantza, lanian, eta bere lagunekin, eta bere familiekin pasatzea. J'ai découvert un monde qui est dur, qui déshumanise les personnes, je trouve, et qui met beaucoup d'efforts pour tenter d'isoler ces personnes-là de leur entourage. Noski 10 urte pasa dira orain, gezurra badirudi ere, bai genuen sekula pentsatzen hainbeste denbora pasatzen ahaltzenik. 10 urte hauetan, beraz, amait ezinak ziren bidaiak egin ditugu. Hilabete oro amarekin eta familiarteko bai lagunekin ere bai bisitak izaiten ditugu. Dans l'État espagnol, il y a des visites tous les week-ends de 40 minutes qui se font derrière une vitre et derrière des barreaux, et 2 vis-à-vis par mois, donc un intime et un familier, de 1h30 à 2 heures de temps. Hilabetean behin, beraz, bis bat dugula familiarekin, eta ondorioz oso arraroa dela, 10 urte hauetan behin edo bitan ukandut aukera bakarrik, anaia bakarrik ikusteko. Beti familiarekin inguratua naiz edo lagunekin, eta ondorioz harremana berekin 10 urteetan ez da bat ere erresa mantentzen. Là, depuis 10 ans qu'il est incarcéré, ce que je peux dire, c'est qu'il y a une évolution très importante des conditions d'incarcération, que l'État espagnol et français utilisent les lois antiterroristes là pour appuyer encore plus cet isolement et défaire les prisonniers de leur entourage. Horrek badu koste ekonomiko handi bat ere bai. Kalkulo txiki batzuk egin ditut, hola buruan, eta gutxi gora bera kalkulatzen dut, nik 10 urte hauetan 20.000 euro xautu ditu dela, eta ondorioz nire amak horren beste. Beraz, agian 10 urte hauetan diru horrekin beste gauza produktiboagoak egiten ahalko genituen. Bisita zinez berezia zenez, enuen bate pentsatzen hola pasatuko zela. Giroa zinez pizu, hasteko bidaia luze, eta giroa zinez pizu, eta kontrol guzioik eta pisua txeman. Ez bate atsegin. Jakin behar da bidai horiek biziki akigarria direla, eta alta ez naiz biziki zaharra, baina akidura jadanik sentitzen dut 10 urte hauetan. 12 horren behar dira joiteko hiriburutik beraz Puerto Santa Mariara, itzultzeko horren beste, eta beraz asteburu guztian autobus batean sarturik pasatzen dugu gutxi gora bera. Le lien avec la société et l'environnement est très important pour faire en sorte que le prisonnier qui essaye de se structurer dans cette incarcération-là avec le collectif des prisonniers politiques
que ce prisonnier-là puisse supporter l'incarcération. Donc c'est très important de leur écrire, d'aller leur rendre visite, de maintenir ce lien-là. Et ça leur permettra aussi, je pense, de faciliter la réinsertion, la réadaptation une fois qu'ils vont sortir. L'incarcération d'Argui, comme celle des 742 prisonniers politiques basques, est la conséquence directe d'un conflit qui ne trouvera son issue que dans une résolution politique. Egoera jasanezina da. Bere burua demokratikotzat aurkezten duen herri torturatzaile eta esterminatzaile horren aitzinean, gure ezinegona adierazi nahi dugu eta populakuntzari eta hautetsiei jakinarazi mugi daitezen egoera hori alda dezaten lehenbailehen.